Marrazoaren algoritmoa. Biderketetan erabiltzen dugu. Biderkagai edo faktoretako bat zifra batekoa izaten da eta bestea bi zifretakoa. Nik badakidanez, 4 aldiz 3 12 dela, 4 aldiz 30 120 da. Eta 4 aldiz bat 4. Beraz, 4 aldiz 31 124 da. 6 aldiz 57 adibidez. 6 aldiz 50 300, 6 aldiz 7 52, guztira 342. 8 aldiz 39, 8 aldiz 30 240, 8 aldiz 9 72, guztira 312. Eta beste adibide bat, 9 aldiz 46, 9 aldiz 40, 360, 9 aldiz 6 44, guztira 414.